Kaixo den hori, eh? Zemo zate? Bueno, ni payaso nauzue, baina bigotea porretan lakon zei. Eta etorri naiz txapasekin, aspaldiko lagunarekin. Txapasek, hirurogei tamabost urte ditu. Eta urte asko bete baditu ere, milaka abentura bizi ditu. Honekin esan nahi dut, arnaz sakoneko laguna dugula, entzumen zorrotzekoa eta begirada luzekoa. Eta berak, esan dit, konfiantza. Konfiantza izan behar dugula geure buruengan, geure indarretan eta aleginetan. Dagoeneko, helburu batzuk erdiesten hasita gaudelako. Eta euskal presoak, ba nolabait, urrunketa politika bidegabe horretatik, ja pasatzen ari direla Euskal Herrira hurbiltzera, ezta? Eta horregatik, konfiantza horretatik, horrek ematen digu poza. Poz horretatik, datorren abuztuaren 21ean egingo dugun bani festa zio hori horixe izango da. Aldarrikapena eta festa. Eta hori egingo dugu irriz, kantuz, dantza eginez eta elkarrekin Donostiako kaleak hartuz. Bueno, horren erakusle, bueno, abesti txiki bat ekarri dugu kantatzeko deno batera. Improvisatu ingo dugu, eta nola perfektua sosoa den, batez ere pozik ingo dugu. Soa que chera.